Gaztekide proiektua sortu zen, herrixan behar bat zauala nabari izan, eta azkenean pentsatzen pixkat, heldu berri deien gaztiak, Eibarrera, beraien jatorrizko herri aldetatik, ze behar zituzten, ez? Eta behar handixenetariko bat zen, herrixa ezagutu, herrixakin sariak egin, ze azkenean askotan igual eskolatik etxera itzultzen dira eta igual euran laguntalde murriztuetan bakarrik harremantzen dira, ez dira zabaltzen herrira, eta baitza ere, beraien osasun emozionala ikusitza adinak. Diala, 12-17 urte bitartean nerabetasuna bertan dagoela erdi-erdixan, prozesu migratorio nahiko potentien dabela izan dela beraien bizitza moztu, onera etorri eta berriro hastia, eta askotan ez dakate beraiek erabakisa horrez. Eta, pentsatzen dugu osioa eta kirolan bitartez, kriston erramintza potentia dela hori bermatzeko eta martxan jartzen. Behitxukuk hasiera baten egiten engenduna da herriko klubei proposatu. Hau dela proiektua, hau nahi dugula egin, Eibarreko klub deportibotik, eta urki futbol taldetik, saskik baloi taldetik, pilo bat taldetatik baiezkoa eman ziguten, eta orduan egin izan duguna da, bai lehen ikastetxeekin eta gizarte zerbitzuekin batzartu, azaldu zer den hau, eta pixkat erramintzak eman jakitzeko nola detektatu gaztia, eta nola deribatu gure gana, eta behin deribazio hori jasota, inkesta baten bitartez guk eitzen genuen familixakin kontaktau, gaztiakin ere, eta eitzen genuen lehengoko elkarrizketatxo bat pertsonan. Horrela jaso ditugu 29 deribazio. Orduan, behin ja egin dugunean gaztien kriba hori esango genuke beharrak guztixe dazkate. Saiatzen gara igual behar handixena daukaten lehen heltzen. Eitzen duguna da, gazte horiekin lehen kontaktua, harremana, ikusi ere nola dauden ze behar dituzten, zein edian beraien erritmoak. Ze gazte batzuk hasieratik zekixen. Nik futbola o nik atletismoa, zen ere jatorrizko herrian eitzen eban eta nahi dut hasi. Beste asko zeuden, kirola ez da praktikatu inoiz, bizitzako egoera desberdinen gaitxik. Ahal izan ditugu bekatu, ez direla bekatuak berez, baina gurekin parte hartu ahal izan dute 15 gaztek. Hala ere, nik ikusitza aukera neukala baitza, igual, aktibidade estra batzuk egiteko, nahi niene erantzuna eman beste gazte guztixei, ez geratzeko kanpoan, ze azkenean helburua berdina zen, etxetik erten, lagunak egin, orduan geneukan aukera Eibarreko futbol taldeak eman zigun sarrerak doainik partidua ikustera joateko, orduan ez ginen joan 15 horre bakarrik, aukera geneukan deno juteko. Eukidugu diro pultsatxo bat, surfe ikastaro bat egiteko, danok eukidugu aukera hori, edo esposizioak egon dira herrixan, edo dantza eguna. Aktibidade estra horrek bezala eta danok parte hartu dugu. Orduan, beraiek ere herrixakin eukidabe beste harreman bat, euraien artean bezagutu eta aparte ere beste gazte batzu. Nerekin eukidabe akompainamendu bat, beraiek erabaki daben arte, bitxu Marta, igual nahikoa da, ez dut bihar suputia hor nire itxalo bitxera entrenamendutara, edo pilak jartzera, orduan ni noia. Eta hor akompainamentua jarraitzen da, baina sensibli hau izaten. Telematikoki hitz egiten eban beraiekin, edo entrenatzaiekin baitza, jarraipen bat eukitzeko. Askotan igual beraiek ez dabe behar hori ikusten, baina entrenatzaile bai esaten dozti, ez? Eta gero ere esan dizudana, egiten egunez kedadatxo horrek diela pixkat ekstra, danak batzen gera eta komentatzen dugu. Gazte batzuk ezeben etxeetik ertetzen, lagunik ezeben eitzen eta oin jakalian daude laguntxuekin. Aurrera atzera eta hori kriston posa da. Zebe bai hizkuntzaldetik batzuetan arazo izaten da, ez? Da beraiek be barrura sartzen die,
ez da hizkuntza ezagutzen, ez da azkenean gizartia ezagutzen, kultura, eta kostatzen zaie. Eta ikusten da benian, juten naiz, eta hitz egiten dut, eta ulertzen dut, banoia geratzera, eta orokorrian danak izan dira, kriston, jarrera onakin, eta oso txintxuak. Bai, gaina izan da nerabiak, beti dala adin bat, ez? Igual pixkate, super ondo. Oso eskertuta egon dira. Gero dau beste alde bat, arteterapiakin azkenean landu duguna, dala askotan inork ez diela galdetzen zer moduz dauden. Eta beraiek bez dira gelditzen pentsatzera zer moduz nago. Hausnarketa sakon batetik, daukaten adina daukaten bizipena dauzkate, orduan maitekin da modu bat, joku bat bezala, berak eskatzen dizu ariketa batzuk eitxia, hola, nola, ez dakiz zer, eta konturatzen zarenerako zaude sortzen zure buruak eta zure arimak eramaten zaizun toki batera, ez? Gainera, egin diren lanak dira jarraipen batekin. Batzuk erotortzen ziren esaten, egon naiz, egun guztixan pentsatzen zer egin dudan, edo ametsak eduki ditut, edo gaur ez dakatko hitz egiteko gogorik, edo mugitzen doaz hor gauzak beste modu batean igual ez direna mugitzen. Eta pentsatzen dugu margotzi igual da tontakeri bat, beraie lehenengokua, margotzera! Eta gero konturatzen dira, badaukatela igual ere prozesu blokeoak. Ze hor mugitzu dira gauza batzuk, esate zela, ostras, da oin, ez dakit nola jarraitzu, ez dakit ze izen jarri egin dudan artelanari, eta, kanpotik begiratuta nagusien begirada batetik, errezago egiten da ere ulertzea beraiek ze momentutan dauden orain momentua, beraien bizitzan eta hemendik gora, ez? Ibili gara igual hemendik bera eta eskutara eta berriro gora. Helburua da arteterapia guztian espresio bat eukitzia, hitzak ezin dutenak espresatu, irudien bitartez espresatzea bakoitzak beria. Kuadro bakoitzak transmititzen dau emozio desberdin bat, ero irakurketa desberdin bat, eta irudi bakoitza pertsonai bakoitzaren barrutikan urtetzen da. Orduan oso garrantzitsua izaten da, eta errezagoa hitzak erabili baino. Metodologizia hori da. Osea, irudien bitartez espresatzea eta istorio bat kontatzea azken finean. Bai emanlik ez pauta batzuk, nik ematen ditzu da zenak kreatibitatea hazteko, besterik ez. Gero ja urtetzen dana bakarrik urtetzen da. Behin azten zara zenian koloria ero irudi bat sartzen, eta ariketak izan dira hasieran urtetzen zana, eta gero musika melodia baten bitartez garabatuak egin, eta hortikan irudiak, bakoitzaren irudiak agertzen ziren, eta ez da asko behar. Osea, bakarrik akonpainamentu hon bat izatea eta isiltasuna eukitzia bakoitzak bere lana ondo lantzeko. Distrakzio barik izatea. Gauza oso irudi oso desberdinak eta transmisio oso desberdinak ere bai. Hori bakoitzak begiratu behar du, ez? Baina nik esango nuke ikusi dudanagaitzik irudi gogor batzuk badauz, kolore gogorrak ere bebai badauz, argitasun eta libertade asko bebai dago. Ez naiz hau sartzen hitzak ipintzen, ze oso arriskutsua da eta gero bakoitzaren irudiak errespetatu egin behar dira, ez? Baina danetik handau. Lehenengoko galdera, jakitzerakoan beraiek hau amaitzen zala, zanez galdetu diate zuzenian. Datorren urtean jarraitzen dugu. Nire erantzuna izan da ez dakidala. Azkenian hau izan da proiektu piloto bat, martxan jarri duguna, ideia horrutzi dugu, jarri dugu martxan, kriston erantzuna auki da, pilo bat deribazio daude, memoria oso kompletua eta ona presentatu da, eta berez agian norbaitek nahiko da testigua hartu, baina ez dakigu. Orduan oraingoz geratzen da esperientzia hau bezala,
Bueno, demostrazio bada beharra bai dagola eta funtzionatzen dabela super ondo, eta hor dagola. Ja norbaitek hartzeko eta jarraitzeko, ez da hain gaitza.